nire proiektuaren izena paperezko txoriak da, eta irudi horrek iradokitzen duena aztertu nahi dut pixkat bertako pertsonaien bidez, ez? Protagonista nagusia Sabina Leizardi izeneko emakume bat izango da, baserritarra, alarguna, oso temperamentala, eta egoera estremo batera iritsiko da Sabina, bere buruaz beste egiten saiatuko da, eta hortik aurrera desenkadenatuko da bere familian egoera aldaketa bat. Eta niri interesatzen zaidana pixkat da egoera horren ondorioz ingurukoak nola eskolokatzen diren, nola erantzuten duten horren aurrean, eta beraien artean sortzen diren talkak. Gai nagusi moduan zaintza aztertuko dut, pixkat familia artean zaintzak sortzen dituen botere harremanak, izan dezaken jasangarritasuna edo jasangarritasun eza, aitortzen zaion balioa edo aitortzen ez zaiona, eta pixkat hortik joango da.